Eta besterik gabe, ni uste gaurko protagonisten aurkezpenarekin hasiko naizela. 3 harri-jasotzailea dira, eta harri-jasotzaileak larunbat arratsalde honetan Euskal Herriko Harri-hondin txapelketa asteasun dute, eta hemen arituko diran 3 harri-jasotzaileak larunbat arratsaldean txapelketa horretan izango dira. Gaztenarekin hasiko naiz. Gaztena Azkoititik dator. Jon Unanue Goenatxo 3. Eguerdi on, Jon. Gerdutik dator mutila ere, Izalen jaio eta Urrestilan bizi da, Xabier Aramburu Guzta. Bi harri-jasotzaile hauen dire Goenatxo harri-jasotzaileen eskolakoak, eta 3. bat ere badugu. Errezildarra da bera, azkeneko 10-15 urteetan, dana irabazen du noitako Aimar Irigoien, eguerdi on. Esan bezala, 3 hauek larun batean Euskal Herriko Harri-hondien txapelketan izango dira asteasun. Arratsaldeko 6etan uste dela, sai hori. Eta aizkolariak zozketa ditugu, lotekako zozketak egingo ditugu, eta kasikan handik hasita eta zozketa atea den bezala aurkezpenak egingo ditugu. Iñaki Azurmendi genduen gaur aizkoran nahitzeko, dakizuten bezala min hartuta dago, eta ezin izan du etorri. Baina ordezkoa bilatu dugu eta maila handikoa ere, beharekin hasiko naiz. Jon Irazu, Zizurkildarra, Azpeitin bizidan Zizurkildarra. Berarekin arituko da, aldameneko mutila Gurutxaztigo Basarrikoa, Xabier Zaldua, hauek esatuko dute. Bikotea, hor dituzue. Hemen zentroan erdialdean arituko dira, beratik datorren Donato Larretxea. Hemen da Donato. Gaurko sekote honetan Euskal Herriko txapela jantzi duen bakarra dugu, naiz eta beste kerre hor aritu, eta Donatokin batera arituko da, azenolako sasoian dagoen Leitzarra, azkeneko hilabetean jokatutako den agile irazita Jon Rekondo. Eta baztarrean, azenolako bikotea dugun baztarrean, Mutrikotarrak, Aratz Mugertza eta Ugaitz Mugertza batera egiten dute hauek. Azenolako bikote hauek ere, eta zuen gustokoa den, behintzat gu indarrak eta denako gastatuko ditugu. Lehendabiziko agerraldiko azken jasoaldian Goenatxo 3. Ondo libratu, eskuak aldatu, sartu gorputzean. Kolpe bat eta berdin du. Horda, Xabier Aramburu ere, dotore asko. Minitu bat eta berreuneko rektangularra, 185ko zilindroa, 180ko kubikoa eta 125ko bola. Beroketa lanetan. Baita ekarri ere, libratu bakarrik ez. Badijoa. Bigarrenari heldu. Sartu, eta ordu, 30 segundu. Eta 3. ere, Aimar Irigoien, bere lehendabiziko lanean. Jon Irazu, Jon Rekondo, eta Ugaitz Mugertza. Eta dagoeneko, Eaden da bizik barik eta nola bukatzen da, buet hartu du Donato, baitare, Ugaitzek, baitare Xabi, batera.
golpe handiarekin. Aurreneko minutuan 4 jasoaldi eman ditu. 5. 12 erdira dijoa. Beste bat ere baute du, azkeneko 10 segundutan. 2 minutun barruan 9. Edo ateratzen dituen, Azkoitiarra. Horta, bigarrena 18 segundu. Horta, Aimar Irigoyen. Aurreneko jasoaldia. 150. 12 arroba. Ikaragarria. Errezildarrak erakusten duena, Santalutzi une handiak. Hau, 15 segundo Juan Andreo. 8. 10 segunduren faltan beste bat ere bai, zer dago baino. Hau. Ematen du daukiela. Egurra desenta aurreatuta damaki. Lau 45. 5 segunduren aldea izan da bigikota hauen artean, Donato Larretxa eta Jon Rekondok. Nagusi, ea guretzat ze denbora egin duten. 3 harria bizkar gainean hartuta. Bai gozte, bata besten atzetik. Hanka utxik eta espalen artean espalake libratzen ere, badu nahiko lano. Hor da, 3 batera. Hauek militarrak ematen du formazio 3. Euneko boba hartuta 2017 urteko Santalutzitako jaialdiari agur esanez. Ordea hori, lasa 3, bola gora eta bera, eta hemen dato. Minutu eta 10 segundu, bola jaso duenetik, eta horrela bere euren gaurko lanak amaitzen. Aimar Irigoyen guzta, goen